Gaixo, tutorial honetan azalduko dizuet zelan sartzen den Lazarusera aurreneko aldiz. Horretarako sarbidea daukagu armentikastola.eus webgunean, hor Armenti berri klikatuta, komunitatea pestainan aurkituko duzue IMT Lazarusen sarbidea. Hemen agertzen da, dan URL hori ere kopiatu daiteke edo favoritosen sartu eta horrela sarbidea zuzenean izango duzue. Behin horra sartuta, aurreneko aldiz, eman behar diogu, he olvidado mi password horretara. Orduan hor, sartu behar duzue zuen ikastolan daukagun zuen e-maila, eta enviar. Hori egin ondoren, iritsiko zaizue e-mail bat, recuperación de kontraseñarekin. Egiaztatu spam karpetan ez dagoela. Eta orduan hor sartuta agertuko da lotura berri bat, osea lotura bat, pasahitz berria sartzeko. Hor jarri behar duzue pasahitza, nahi duzuen pasahitza, bi aldiz, eta uste dut eskatzen dituela maiuskula, minuskula, zenbakiak eta karaktere alfanumerikoak. Orduan hori eginda, agertuko da pasahitza baduzuela. Orduan berriro bueltatzen baldin banaiz honetara, oraingoan ja sartu ahal izango dut nire pasahitza eta sartuko gara. Aurreneko aldian eskatzen ditugula privacy policy honetan bitxek hoi emarkatu, beste txek hori, eta orduan listo. Ja horrekin sartuta egongo zarete Lazarus aplikazioan.